Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Herriz Herri programara. Gaur kontan Lantzera etorri gara. Seguraski zuetako haunitzek ezagutuko duzue, bertan ospatzen baitira inaute ezagunak. Eta gaurkoan herria pixkat hobekiago ezagutuko dugu. Bertako kaleetatik ibili eta bertako herritarrekin mintzatuko gara. Beraz, herriaz pixka jakin nahi balin baduzue, aukera bikaina duzue, zatozte gurekin. Eta udalera hurbildu gara, bertan dago Ruben Beontza, Jepa, zer moduz, egunon? Ongi esan beharko. Bueno, zu udaleko zinegotzia zara. Bai. Azaldu diguzu, non kokatua dago Lantzerria? Pues dago Belate hegoaldean eta gero Ultzama mendebaldean eta Anue hegoaldean. Bai. Eta zema biztanle ditu Lantzerriak? Egun eta 50 gaude bain. Azken urtetan herriaren biztanle kopurua jaitsi edo igo egin dela errango zenuke? Igo, uste dut igo. Bai, jaio dire aurpila eta izan zen estatuko mailan berri bat. Izanen gara estatuan herriko portzentaia, aurrezko portzentaia hundiena dauzkagu. Bai, Eta etorri ziren grabatzen eta telebista batzuk. Orduen aurrek famatu egin zaituzte berriz ere. Bai. Eta konta iguzu, Lantzerrian ze zerbitzu daude? Dauzkagu tenda bat, oain darama uste dut, ez nago ziber, baina 2 urte irekita. Eta udaletxea, ostatua, gaina herri txiki bagara, baina eskertzen dire eta eskertu ditugu asko denok garai hontan konfinamentuakin eta denda bat herrian. Orduan hori nobedadea izan zen, herriko goren batek edeki zuen denda, kanpotik etorri zen baten batek, nola izan zen? Batzuk etortzen dire, baina normalean herrikoak ibiltzen gara, bai. Eta dendako jabea ere herrikoa da? Bai, alkatea. Ara? Alkatea, bai. Orduan alkate eta herrian lanean modu askotan, Bai. Bueno, eta konta iguzu, hemengo jendeak non egiten du lan normalean? Herrian badago ofizioa hunditzen dako aukera edo kanpora joan behar izaten dira? Normalean, inguruko herriak izan zen denak lotuta ganaderiakin edo haziendakin dago oso lotutak. Oraindik badire ikuiluak, baina gehienak joaten dire Iruñera lan egitera. Hala ere, Iruñatik nahiko gertu dago Lantzerria, ezta? Bai, 20 minututara dago joateko eta oso eroso, hurbil dago eta azkenean esan dezakegu zerbitzu guztia dauzkago, zeatik nahi bauzu zehozer Iruñea joatera, daukazu oso gertu eskertzen da. Errandi dute landetxe batzuk ere egin dituztela herriaren bueltan, nabari da turismoa igo dela azkeneko urtetan? Bai, egia esateko, ere bada aterpe bat, Santillozko bidea bada aterpe bat, eta landa etxeak badire 3, Eta gerozta gehiago nabaritzen dire gehiago. Aurten, egia esateko, Santillozko aterpea egongo da itxita, baina ramal hau gerozta gero ikusten dire jende gehiago egiten bidea ramal dago. Eta zuendako bereixe izanen da, herriari ere bizitasuna emango diolako eta bertako komertzioi ere ez dela? Bai, noski baietz. Horretaz gain, herrian badago aurrendako edo halako extraeskolarrik edo eskolaz kanpoko jarduerarik? Bai, egin genituen 2 urte jarraian, hemen Juanzarnean, hemen ere dauzkagu txoko bat, herriko txoko bat. Eta egin genituen
eskulanezko pues, kursillo edo estraeskolar bat. Bai. Hala ere aurrak Ultzamara joaten dira eskolara, ezta? Bai, eskolara joaten dire, etortzen dire egunero autobusa eta bai, Ultzamara. Zuek ez zarete Baiara baten parte, zuek bila zarete, baina imaginatzen dut zaborren kudeaketan, uraren kudeaketan bertze Baiara batzuekin ere harremanetan egonen zaretela? Ez, adibidez ura gaude gu bakarrik. Oain ari dire sartzen ondoko baiaran eta hori, Ultzamanueta eta hori, pues, zeatik herri batzutan izan zen arazo handi batik pues, uraren kontukoa eta hasitzen egiten, fasez, baina egia esateko lan zen, gu dauzkagu iturri honak, eramaten dute ere uste dut Iruña aldera, ez nago ziur, baina Atarrabi aldera ura ere, eta gu dauzkagu gure depositoa eta hori da gurea. Eta zaborren kudeaketari dagokinez, nola moldatzen zarete? Gaude mankomunatua hori bai. Uraren kontua ez, baina zabortegia eta hori bai. Gero ere dauzkagu planta de procesamiento, urezko planta de procesamiento bat, hori da berria, darama ez dakit, 4 urte edo. Eta horrela moldatzen gara, momentuz. Zeudalekin errango zenun badauzkazuela harreman gehien edo indartsuenak? Hemen, pues, adibidez, servizio sozialean eta pues, dena gaude elkartuta Ultzamaki. Ultzama, Odieta, Atez, Anue, eta aran batzuk pues, daude sartuta zerbitzu batean, besteetan ez, bere, bakoitza sartzen duena, pues, bere nahi baduena edo ez, edo interesatzen badu edo ez, edo bai. Eta gutxi gora bera, zein izaten da zuen urteko aurrekontua? Pues aurten da pixka eta raroa zeatik, adibidez jaietan ez dugu antolatuko, pues hoi dauzkagu remanente bat, baina, bueno, herri txiki gara eta ez daukagu presupuesto handirik. Momentuz, pues ez daukagu obra handirik buruetan. Oain dela 2 urte berritu genuen ostatuan, eta besterik ez. Eta etorkizunera begira, ze proiektu planteatu dituzu udaletik? Pues oain ari gara mendiko reordenazioa egiten, eta gero ere pistetan eman behar ditugu bueltatxo bat zeatik. Daude pixka zahartutak eta Langabezia tasa hemen altua dela errango zenuke? Ez. Ni uste dut gaudela denak lan egiten. Herri langilea da eta zortekuare bai. Bai. Eta erresa alda udalaren parte izatea zure herrian eta kudeatzea elkarbizitza eta udalarekiko lana? Bai, momentuz bai. Egia esateko ni sartu berria, daramat urte terdi bat. Baina momentuz, ezagutzen dugu denok eta arazorik gabe. Azkenean gauzak egin behar ditugu eta dire denontzako. Orduan, Zuretako badago lantzen egunen bat oso berezia dena edo bereziki maite duzuna? Bai, bueno, inautirizko aparte, ni uste dut herriko jendei da dire importanteena. Jaiak igual, baina importanteagoa. Baina netako egun bat oso polita izan zen Sanjan gaua. Ateratzen dire herri guztia herriko plazara eta geroz eta gero ambiente politagoa izan da. Bai, aurten ez dugu antolatu, baina bai, pena da, bai. Botako dugu falta. Bai. Bueno, urren urtean gogo gehiagorekin hartuko duzu segurazki. Bai. Eta hitz gutxi batzutan lantz definitu beharko bat zenu, nola egingo zenuke? Zaila da. Gaina ni etorri naiz beste herri ondotik eta ez dakit, baina alde batetik dire
oso irekitak. Etortzen bazara kanpotik eta behar baduzu zerbait, dena daude pres laguntzeko. Netako igual hori izan da politena. Bai. Ederki, mila esker, herriaren datu batzu gehiago emateagatik, herria pixkat hobeki ezagutzen laguntzeagatik eta bertze bat arte, Ruben. Zui, nahi duzunerako hementxe gaude, prest. Esker mila, zui. Zuei. Elizako atera hurbildu gara eta Luis Marinelarenarekin elkartu gara. Kaixo, Luis, zer moduz? Egunon, ongi tezue. Ongi. Bueno, konta iguzu, Luis, zu betidanik altzara Lantze herrikoa. Bai, hemen jaioa, Iruñan jaioa, hemen bizitua, txikitan ta dena, eta gero ikasketangatik eta hori sortatu zen, joan bar ginela kanpora. Hasi ginen hemengo eskolan, 11 urte bitarte, gero Larraintzako eskolara bidali gintuzten, eta hortikan ja batxilerta egiteko Iruñara. Gero albaitaritza ikasi nuenez, Zaragozara joan bat zen, toki hurbilena, eta han pastu ginen beste 5 urte. Gero beste 2 urte lanean Asturiasen, nire lehenbiziko lana izan baizen, eta gero ja itxera etorri ginen, eta beti itxera etortzeko gogoz, beti sortu itxe eta herria bihotzan, baina askotan kanpoan egon behar. Hala izan da. Zure etapaz Lantzen hasi zenuen, imaginatzen dut garai hartan aurra unitz izanen zinetela eskolan. Bai. Eta ondotik, haunitzen zineten Iruñera ikastera? Bai, gu txikitan ezagutu dugu 25 bat lagun hemengo eskolan, eta gainera izan dugu zorte handia izan genuen irakaslearekin, Urriza. Nik uste dut ez daitekela berestu gure bizitasuna txikitan eta ze irakasle sortatu zizaigu. Nik uste dut, izan du ginen olako zortea eta gero herriko bizitza ere da oso politia horrendako ere, izan genuen sorte hori. Guia izan ginen lehenbiziko txanda joan zela Larrainzarera, momentu hartan hala agintzen zuten eta hori zen bidea hartzen zena, eman zuten aukeratzera edo Atarrabi aldera edo Larrainzarera. Eta hemengo gurasoek aukeratu zuten hurbiltasunengatik Larrainzar, ni hori 11 urteekin joan nintzen, eta izan zen baita ere esperientzia polita, baino aldaketa gogorra, eta guretako golpea handia harata joan beharra. Ez ginen ezagutzen ez jendia, igual irakasle asko bat izan beharrean, eta mila gauz aldatzen zirena. Baina, beti bada beste esperientzia bat, eta azkenean ona ere, bai. Bertan, imaginatzen dut erderaz ikasiko zenula momentu hartan, Lantzen ere bai? Ere bai. Eta Iruñadatik ondoren Zaragozara. Aldaketa handia izan zen zuretako herri txiki batetik garako hiriburu batera gatia? Bai. Baina bakarrik Arataldera joaten ginen, hauniz jende iparraldeko zonaldekoa, orduan geunden denok egoera berian. Orduan elkartzen zinen zu bezalako jendekin eta pasatzen ginen aixa. Eta bai, ezagutu ginen hiria handi bat, zeren Iruñekin konparatua asko zera handigo da, eta hori, eta egoten ginen hilabete bat luzena, ni horretzen naiz 40 egun etxera etorri gabe, hori izan zen bigarren mailan denbora luzena pastu duena etorri gabe, eta sobera izan zen agian. Saiatzen ginen 2 astetikan behin, hilabetean behin etortzea, bai. Zure etxetik bakarra izan zinen kanporagan zinen ikastera edo egon zen jende gehiago? Bai, bigarrena naia, 3 bai gara, bigarrena ikasi zuen agronomo hemen Iruñan, baina etortzen zen egunero itxera. Eta bertzia, 3. ikasi zuen mekanika Elizondon, eta, astea pasten zuten hor, eta gero etortzen ziren asteburua. Orduan, zu izan zinen hola urrutien joan zena, bai, horixe. Eta hartu zenun ofizioa, etorkizunean pentsatuz hartu zenuen, edo zeba erabaki zenun? Bai, banuen gustoko betidanik hazienda, eta ez daki nola eskolan nintzelikan, konseilok ematen zigutelikan zertaz bideratu zure etorkizuna eta hori zen aukera bat, eta apuntatu nintzen, sortatu zen hartu gintuztela, eta hola sartu ginen. Garai hartan etxean bazen dituzten haziendak, animaliekin kontaktu hori txikitatik edukia zenun? Hortik zetorren afizioa noski, eta bazen jende asko oraindik orduan, bazuela afizioa haziendetara eta hori, batzuk etxean geratzeko modua, nire bai, nire buruan hori zen, nola ginen anai gehiago eta hori, aukera bat bezala hori, hor zegoen beti, eta joan ginen ikastera, eta gustoko eduki, eta gero ikasita gero
lana bilatu beharko zen. Momentu hortan erraten zuten ez zela erresa, eta orain berriz falta dire albaitero. Bai, batez ere behiak eta animala handiekin nahi dutenik ez daude. Arron gutxi, bueno. Gantzigenia Zaragozara, zure klasekideak hemen ingurukoak zirenak, gehienak ere bai zu bezala nekazari inguru batetik etorriak ziren, edo ez zen beti hala izaten? Baziren, garai hortan oraindik baziren batzuk gu bezalakoa, edo itxean bazuten hazienda edo bere herrian bazela, olakorik, ez dakizeko kopuru, baino bazen desente horietakoa. Bertze zen batzuk, badakizun horren bidez, Feli Rodríguez de la Fuente izan baizen, animale ikasle handia eta hori, haren bidez ere bai, jende asko. Eta gero, bakarrik animale gustatzen zizaiolako ez da hola, baziren. Baina gaur egun bai aldatu dela, zeren nola herrietako bizitza aldatu den horren beste, abeltzantza joan da, askoz ere gutxi gora zenbaki aldetik eta hola, aukera izateagatik ez da posible olako jende tortzea intentzio horrekin, ez? Beste bide batzuetik sartzen dire, badire jende asko ikasten duena, baina helburua ez da herri-zerri biltzea gu bezala edo olakoa. Jendea badu bere buruan animal txikiak, zakurrak, katuak, edo administrazioen egitea lana, edo laborategi batean, edo zaldiak, zerbait berexiago, olako gauzak. Zuk hasieratik argi zenun etxez etxibili naizenula? Hori gustatuko nizaideke momentu hartan, baina ez genekien ziur posible izango zen. Denboarekin izan dugu sorte hori, lan egitea, gustatzen zizaigun lan mota hortan, baina agian gu hasi ginelikan lehenbiziko urtean ikasten, lehenbiziko azterketa egin gabe, oroitzen naiz, 5. mailakoak izan zuten bilera bat, nola zegoen panorama kanpoan lana bilatzeko eta hori, eta errangitu zen, larri dago hori, kanpoan, erran ziguten jaketa hasi zareten bukatu, baina hori 5. mailakoak erratia, biharri gazte zarela momentu hortan ez duzu hortaz pentsatzen bestela, utzitzeko modu, bestela. Etxen erran zinuen 5. mailakoak gertzen zutela, edo badezpa isildu zinuen. Kezka hori aipatu, baina azkenian bauzu 18-20 urte, eta erratu zu, ez daitik ekaso egin, segitzen zara bizitzarekin, eta jazta. Eta nola bukatu zenun ondotik Asturiasen? Hori zen kasualidade bat, izan zen hemen komertzial bat ibiltzen zena Utzamaldean, eta nik egiten nintuen praktikak Utzamako albaiterokin. Orduan, bukatu ondoren, izango zen, galdetu zidan ea bukatu nahen baietz. Eta arantzidan, nahi duzu lan egitea, Asturias, Galizia aldera, eta bada talde batzu behar dutela jende, eta bai, gustora. Nik ez nuen espero horren azkar deituko zidanik, eta bai, Gaba berrian deitu zidan, bazela talde bat Asturiasen behar zutena. Joan zen elkarrizketa itera, eta handikan hasi nintzen. Eta bertan ere herri txiki batean zinauden bizitzen? Bai, herri txiki batean, eta ibiltzen ginen bezero txiki-txikietan gehientsuak ala ziren. 20 behi, baino gutxiego denok, eta etxez etxe. Eta izan zen oso esperientzia polita, lan aldetik zeren banuen dena ez, baino kasi dena ikasi beharra. Zeren, itxean baneken gauzak, praktiketan ere bai, baino zu bakarri gauzak egitea hori egitekoa zen. Orduan, jende horrek lagundu induna unitz, eta tratu aldetik ere izan nuen esperientzia oso polita. Jende oso jatorra, ongi etorri emateko, eta hola, naiz kanpoko izan, nik ez nuen hori nabaritu, baizik eta kontrakoa, beti bai. Eskuzabalak zirela. Eskuzabala, bai, niretako bai. Herriko bizitza haunitz aldatzen da Asturiasetik lantzera adibidez? Garai hortan antzeko parezido, eta oain ere bai. Badu kontakto hango jendekin eta hori, eta herrietako bizitza aldatu da, zentzu berara, baian, bai hemen. Abeltzaintza askoz ere gutxigo, lanbidek joan dire bideratzen industrialdera eta zerbitzuet aldera, lehenbiziko sektoren gero eta gutxigo daude, geratzen direna bai direla handixagok, baina hori da. Zenbaki aldetik askoz ere gutxigora. Pare bat urte pasatzen ditun bertan, eta gero hemen sortu zenuen zure enpresa? Hemengo taldeko albaitari bat joan zen, orduan deitu zidaten niri nahi nuen etorri, eta itxealdera nahi nuen etorri. Beste aldetik hango utzitzea ere izan zen erabakiketa gogorra niretako agian, bai. Banekien betidanik itxera nahi nuen etorri, baina ez etzerratea hangoari ere bai izan zen gogorra. Baina, azkenean zerbait egin behar duzu, eta etorri nintzen, eta arraskonten ere bai. Baina hango harremanak eta hango gauza, betirako geratzen dire, bai. Eta hemen kooperatibaten parte zara ez dela? Bai, gu gara talde bat, hiru albaitero eta beste persona administratibo eta albaitero laguntzaile bat, elkarrekin aitzen garena, 5. Eta zein gurutan aitzen zaten lanian? Garai batean ez ginen mugitzen Ultzama, Anue, Lantz,
eta Odieta eta Atez, osea, baina da horietan. Duela 23 urte, ni hasi nintzela. Eta gaur egun nola dena aldatu den, mugitzen zara non dagoen lanara, eta askoz ere luzeago da gure bidea eta dena. Hortaz, egoten gara gero eta gutxigo etxean errateko modua. Ni oroitzen naiz, hasi nintzelikan hemen, 25 urtekin, baziren goizak edo atxaldek pasten nintula herrian, herritik lekutu gabe, lanian. Eta gaur egun, pasten alda aste bat, ez duzula lan garan bat ere egin zure herrian. Sortatu zara joatea urrutiago, eta hola nola aldatu dena betzaintza horren beste, lehen izango ziren 21 familia hortaz bizi zirena, orain bakarrik 10. Eta 10tikan nik uste direla 6 lantoki ezberdinak, ja batzuk dire elkartuta. Orduan hori aldatu da eta gurea horrekin arabera. Errango zenuke azkenean gaur egun jende gutiagok iten duela lan nekazaritza sektorean, edo modua bakarrik aldatu da? Biok, askoz ere jende gutiago, ez da lan bat estimatua, kanpotik ikusita, eta konsumatzaile aldetik ere bai, nik uste du faltatzen zaigula unitz erakusteko, zeren batzuetan ez dire idearik egiten zer lana den hori, eta ze gauzak akatsak izango dire ere bai, baina ze gauzak onak egiten dire ingurunen aldetik, eta konsumatzaile aldetik, eta dena. Baina, bueno, alde hortatik, eta gero moduak ere bai, teknifikatu da dena, bai gurea, bai beraiena, baina gaia da jendea gero eta denbora gutxigo dauka. Ibiltzen gara denok prisaka, lehen 20 behiekin bizitzen zen familia bat. Orain bakoitzak izan behar du 40 bat eta hola. Hala ere behar dire Europako laguntzak eta dena beharra da. Preziok ez dire aldatu, iaia 30 urtez, orduan bai hori aldatu da. Eta gero gauz bat, nabaritu duguna guk, lehen etxeko lana zen familia osoa lotutzen zuena. Ez zen bakarrik bizimodu bat, hori ere bai. Baina horren inguruan mugitzen zen familia osoa. Naiz ez gustatu sobera, edo zinit sortatzen zizaion joatia, behiak eske, behiak eramatea, ardiak bildu, ez dakizer, eta horren inguruan harremanatzen zen ere bai familia. Eta nik uste dut hori galtzen ari dela poliki-poliki. Zenbat etxetan ja ez dago hori, eta horrekin batera auzokideen arteko harremana ere bai. Gu joaten ginelikan behi bat ezin umatuz adibidez, eta horre ziren faltatzen 3, 4, 5 lagun, gaur egun, beldurra daukazuna askotan da zenbait jende harrapatuko dudan. Ea nagusia den heldua, igual indarri gabekoa, eta han moldatzeko nola ibiliko garen. Lehen hori ezen arazoa. Noiz gertatu zen aldaketa, noiz sumatu zen gauzak aldatzera gaten zirela? Poliki, jendea jubilatu haitu den bitartean. Etzen, beste bat, bere partez, segitu nahi zuenik itxean, alde batetik, lotua delakoz, eta afizio aldetik, gero eta gutxigo sortatzen zen jendea, holako moduan bizitzeko gogoz. Hemen inguruan, behiekin, ardiekin, zeinekin iten da lan gehiago, zure ustez? Behiekin. Izan da hartalde handi bat hemen, hortaz bizitzen zirena, lehen, esnetaz, eta orain aragitaz bada beste bat handi, baina gehienetan bizitu da gure garaian esne behietaz. Eta errango zenuke behieruen kasua gertatu zirenean eta hor jende handitzek salto egin zuela proiektutik? Nik ustez ez, zeren olakorik izan dire, ez bakarrik hori baizik eta beste batzuk izan dire beti, hori izan zen ikustu konsumatzaile aldetik eta horrela, baina bai, behieron kasuak pasatuta gero, guk ez genuen nabaritu aldaketa handia bezerotan edo lekutu zirela horregatik ez dugu ustez. Bai beldurra, baina hori bezalako izaten dire, nik ez dakit prezioaren berapenak eta holako gauzak, igual erakartzen aldutena ondorio handiago, baina ez. Horregatik bereziki nik errango nuke ez. Hori 2000 batean izan zen, eta ez izan da, mantxoxago, poliki jende jubilatzen zen arabera, haunitzek igual esne behia zituztena, gero patute batzuk aragitakoak eta hola, ez. Eta horrela gutxienez mantentzen da, bizitasun pixkoak eta hori. Eta, gure herrian adibidez badago jende hortaz dedikatzen ez dena, baina badutela hartaldetxo bat, edo abereak, edo zerbait. Eta, psikologikoki eta ingurune aldetik beti maten dio pixkoa bizitasuna, ez? Baina benetan hortaz daudena gutxi dire. Eta lantzen gaur egun, bizitza dagoela errango zenuke, herri bizi bat dela? Bai, nik uste dut, oraindik badugula gauz dexente, herria bezala, ez gara jende asko,
eta gara bakarrik, 1000 bat gara, ez gaude ingurutuak beste herri batzuk Ballada berian gaudena, eta nik uste du, bai ez da lehen bezala, lehen lanbide hutsa zen zergatik bat norbaitekin topatzeko aldiro, orain ezberdina da. Orain jende libre dagoenean elkartzen da gehiago, auzolanak mantentzen dire, badire gauzak, oainekan herriko gauzak, badire beste batzuk, galdu duguna poliki-polik, eta ez da txarra ernegotea eta konstiente izatea hortaz, ea mantentzen aldiren zerbait, eta tortzen direnai kontatzeko gauzoiek. Zuk alabak dituzela aipatu diguzu lehen, haiek nola bizi dute Lantzen bizitzea? Batzutan kexu dire herri txikia delako edo lagunak bertzerrian dutelako edo... Alderantziz. Nik uste estimatzen dutela hemengo bizitasuna, libertadia, lasaitasuna, errepidea bukatzen da hemen ere bai, horrek laguntzen du asko, bada trafiko handia, gure errepidean bada trafiko handia, baino herrian bertan ez. Izango zen makurrago, hemendik pasako baliz bidea, ez? Eta, bai, oso kontent daude hortaz, elukete aldatuko, izan ezkero, beraiek onditzekin, momentu zerraten dute gustatuko lizaiekela hemen bizitzea edo bezalako herri batean, posible baliz. Aurre eta gazte handiz dago herri hontan? Bai, eskolara joaten dire 25 bat. Hemen dago eskola? Ez, barkatu, Larraintzarrera. Larraintzarrera baten dire, ados. Noiz galdu zen eskola? Gure garaian hasi ginen, eta errango dizut orain, 1993 eta 1993an hasi ginen gu, joaten Larraintzarrera, eta nik uste dut 1993 eta 1992an edo itxi zen, ez banabil makur, urte bat gora bera. Eta hor gutxi zirelako edo? Gutxi, horixe. Kopurua ja 9 baino gutxiago edo ezaki olako zerbait izan zen, ja bideratu zuten denok horrataldera. Eta hortik goiti ganda aur kopurua errango zenuke edo ganda? Bai, izan zen hutsa handi bat, gure garaia pastu ondoren, izan zen hutsa handi bat. Txantxaka etortzen ziren igual 3 haur edo 4, eta horien atzetikan izan zen, hutsa handia, eta gero hasi ziren berriro, gure garaikoak umeak hasi zireligan izaten, eta bete da berriro, alde hortatik. Eta gutxienez badugu aberastasun handi hori. Baita ere badago jende heldu haunitz herrian, eta beste aberastasun handia da herrian, ez? Eta gutxienez, horiek nola generalki badute denbora eta hori, eguraldi ona baldin badago, atetzen dire kalera, eta ikusten da norbait, zeren bestela, neguko egun batean, zu begiratzen duzu goiti-beti, eta ez duzu inor ikusten herrian. Harreman handia dago xar eta gaiztien artean, herri mugitua da zentzuetan? Bai, nik uste dut erran daitekela hori, bai. Ikusten duzu elkar salutzen eta jendek ezagutzen du, adibidez aurrak ezagutzen dute helduak, batzuetan izenekin, beste batzuetan itxeko izenekin, oso polita da hori ere bai, ez galtzea, arrisku hori badugu. Gure garaian beti erraten genuen, izena eta ez itxekoa zen. Zenbat aldiz etortzen zen kanpotarren bat, norbaitaz galdezka, izen eta bizena, eta gu ez jakinki. Bai, Eta itxera joan eta, ama, hau nor da, hau ez da hemengoa. Bai, pues, Jose Eustenikoa, nola ba, Jose Figa, pues, ez jakinki igual, abizena, baina bai itxea. Baina, zenbat mandautu egiten dituen etxe-zetxe. Xerri puskak banatzen, Elizako mandautok ere monagilo ginelikan, etxe bateko etxeko handerek edo gizona, bidatzen zizu norbaitera, zerbait egitera, eta hori, bai, galtzen ari dela poliki-poliki, eta horrekin batera, pues, hori. Etxeko izenak, belagik, mendiak, gauzoiek. Bueno, poik imaginatzen duzuen aurre txaiatuko zetela transmisio moduko bat egiten. Bai, ikasi duguna gutxienez, bai, eta gauza honditzetaz, jakingo dugu asko zere gutxigo, gure horrekoak, baina gutxienez, jakikia ez dakigula, pues, lehenbiziko pausoa ikasteko ere. Euskaraz mintzatzen aldire aurrek eta zuek herrian? Jaere. Ez da ohiturik? Ez da ohiturik. Jaere oso gutxi erran nahi dut, gurasok euskalduna dutena, bai zerbait ere, baino ez aia ateratzen. Ez joaten dire, gainera, eremura Larraintzarrera, dena euskeraz, baino euskera maila beraiek errana, badutek kezka handi bat, maila pikutara doaila. Eta zen galtzen ari dira? Galtzen ari dela. Etxean? Solasten duzu? Etxean nire emakume itungoa da, eta berez euskaldun zarra, eta herrian ere bai badire euskaldun zar batzuk, ama bazangoa, edo malerrekakoa dutena, eta hori. Baina, horietaz aparte, eskolan ikasten dute, euskaldun berri dire, oraingo aurrak, eta batzuk euskaldun zarra, ama edo aitea euskaldun hautena, baina kalean ez duzu batera hitze. Gainitzen du erderaz, beti erderara pasatzen dire. Eta bukatzaldera, nola definituko zenuke Lantzerria? Zer da zuretako? Niretako dire zainak, gure zainak, eta, elkartasuna, natura eta tradizioa.
ez dakit, horrela. Ederki Luis, mila esker, Ez da plazer zere. bat izan da zuen zutia eta bertso batean elkartuko gara berriz ere. Bai, oso. Gero arte. Zuei. Plaza txikira hurbildu gara eta hemen dugu Jon Ziga, jepa, egunon zer moduz? Bai, eta zuri ere, bai, egunon, bai. Bueno, konta iguzu Jon, berez bertako altzarazu. Bai, hemen sortu eta hemen bizi naiz beti, bai. Eta zure familian zenbat senide dezate? Ni badu anai bet, bai, hemen bizi da, baina kanpoan nahi delanean, bai, fabrikan, bai. Dagoneko urte batzu daten duzu bizi guzti hemen, hau aldatu alda zura urtzarotik lantzerria? Ba, ni uste bai ez, adibidez, lehen etxe guztietan bat ziren adibidez behiak ez, eta ja herrien ja ez dire. Ja badire, ja ziren ja ikuila hundiek, eta horra daude. Ja utzi dago, zera herrie. Bai, jende gazte etorri dire kanpotik batzu eta hoi aldatu da pixket, Osa, bada gehiago polite, bai. Orduan, zu txiki ezinela, herrien erten alda etxe haunitzetan bazagoela ikuilue azpiko aldian. Bai. Eta lehen jendea bizi zen ere bai nekazaritzatik edo bazituzten konsumo propioko erten dena aberiak? Ez, lehen bizi zen, familia guztiak bazuten, erren entzun bezala, behiak, ez, orduan, atatzen zen batez ere esnia, ez? Eta ja, ez gara geratzen bakarrik hiru ikulu. Ja denak aten dire, badute bere lanak hemendik kanpo, ez? Zamaldian, Iruinen edo bai. Eta zuk erabaki zenun proiektu horrekin segitzi ez dala? Oide, bai. Noiz erabaki zenun nekazaritzatik eta abeltzaintzatik bizi nahi zenula? Ni beti nanik ezautu dut etxean behiak, esnedunak. Eta ni garbi nuen, etxean nuen gustoko geratzea eta ikasi nuen, bai, zera mekanika, baina hala ere geratu nintzen etxean, bai. Eta zuk bakarrik eramaten duzu gaur egun lanoi edo laguntzen datzu da etxekoek animalien ustiapenean? Azkenean da esplotazio familiar bat, orduan lana denen dako. Anaia erran dizu bezala kanpoan dago lanean, baina belarretan edo engogarria atratzen eta hola, traktoriste. Badu maite du traktora eta beti dago hemen zerbait laguntzen, bai. Eta zuek zenbat buru batu zuek gutxi gora bera? Horrela gara deizten 60 hola. Bai. Eta nola da nekazari baten bizitza, zer rutine batu zuen, nola antolatzen zate? Azkenean, eguneroko lana, goizian goiz jeiki, lehenbizko gauz zinten dugu behia deitzi. Eta deitzi eta bazkatu, ez? Batera, iten dugu tresena batian iten dugu mezcla eten dela. Iten dugu nasi bai belarra eta bai pensue, eta ematen dugu egun guztirako bazka. Eta gero deitzi. Eta gero, segun, hori ari bizitz belarretan, ez? Hori badugu lana franko poliki, zeren gamar dugu, inbara probestu, ez? Eguraldi hona, eta gara bigarren kortea egiten hori, bai, jakitzen, ja. Normalian, zenbat aldiz jaizten duzu behiak egunean zehar? Bi aldiz. Goizean eta gabien edo? Goizean eta atxaldean berriz, bai. Goizean 7etan eta atxaldean 7etan, bai. Eta nola jaizten duzu behiak? Badugu, salada orbaino deiten dena, hor pasten dugu behi guztiak, bai. Hasi zinenean ofizio hontan, errango zenuke esnean prezioa garai hortako bizimodura hobeki egokitzen zela hori baino? Prezioa, hori ez da uniz aldatu, ez, zoritzarrez. Bizitza garestitzen, bai pensue eta bai dena, ez, erosten duzunea dena garestitu dela uniz, eta esnea dago pixka estankatu, baina hor egiten dugu, bai. Zu aipatu datazunez kooperatiba baten parte zara, Kaiku kooperatiban partez, eta nekazarien artean bauzu harremana, solasten duzue gauza hauek, hartzen duzu erabakiak modu konjunto edo elkarbanatu batean? Bai, noiz nahi goten gara, bai telefonoz edo ikazten gara, ez, pixket nola dagoen sektorea eta miteteko, bai, hori noiz nahi, bai. Eta esnea biltzera zenbatero pasten dire? Orain dela urte bat edola hasi zinen egunero hartzen, bai. Tortzen dira egunero, tortzen dira gauaz, egunero, bai. Orden alde hortatik martxe badago egunero zure ikuio benezala? Bai. Eta herrien gelditzea autu egin zinuen, pozik zaude zure autuekin? Ni harro nago, azkenean nire dena garbie,
etxean geratu behar nintzela eta konten nago. Bai, azkenean da afiziona ere, ez? Ez baduzu afiziorik, pues da nahiko zaila, porque azkenean, lan gogorra da, ez? Bai, gustora nago eta konten, bai. Eta zer maten datzu lantzek? Zer erabaki zenuen lantzen bizitzen gelditzea? Zer da badu zuretako beresi? Hombre, azkenean hemen nago ni hemen sortu naiz, hemen nago nire sortetxea eta azkenean arro nago, ez? Nire erritik eta ez dakit. Ni beti da nik ikusi dut etxean behiak eta hola erabaki nuen, bai. Zure generazioko jendea hundiz gelditu da herrian? Batzu bai, badire beste bi ikulo eta jende gazte dire, bai. Denetari, batzu geratu ziren eta beste batzu bakizuten hemendik kanpo gatia lanitera, bai. Erten alda, herrien bizi direnak eta herrien lan iten dutenak arras lotuek daudela nekazaritza munduei eta naturakin lotuek dauden lanei? Bai, ni uste bai ez, bai. Azkenean, inguru eta garbi iruditzeko, azkenean iten dugu esneatra bai, baina inguru guzti beraia eta sasi eta dena ongi mantendu, ez? Oiala, azkenean da denak ate bat. Bai. Eta hemen ze eguraldi iten du? Nola moldatzen zate eguraldi dagokionez? Eguraldi hemen, neguen hotza eta uden berua. Bai. Azkenean orain negua apenas du iten, baina egiten du hotza, bai. Kriston hormak eta uden ere berotzen da uniz guztia, bai. Eta zentzu hortan nekazaritzei horrek lagundu iten dio edo batzutan arazo izaten da? Hombre, batez ere uden, ez, berua pasten dute nahiko gaizki behiko, bai. Bai, eta guk ere, baina, bueno, pasten dugu. Pasten dugu ere, badu patue, ventiladoria eta pasten dugu nahiko ongi edo, ez dakit. Saretzen gara binpin, hola pastia, bai. Eta lan egiteko orduan, udalakin ere hartu emanetan ibiltzen zate edo legedi guzti eta Nafarroko Gobernutik heldu zaizue? Hemen, zer gauzera? Nekazaritzako gauzak eta ustiatzeko orduen ikuilua eta laguntzak jasotzen duzu udaletik? Hemen udaletik ez, beti gaten da Nafarroko Gobernutik, bai. Eta zein da zuretako data beresi bat herri honetan? Noiz da zuretako egun beresiren bat ospatzea gustatzen zaizune? Niretako egun beresie dire inautek, azkenean gazten gara mundu guztie, herri guztie eta pasten dugu gustora, bai. Izaten dire gozariek eta bazkariek eta pasten gara oso gustora, pasten dugu oso gustora, bai. Arron famatu dire hemengo inautiak, jenea handiz tortzen da kanpotik. Eskertzen duzue hainbertze jende tortzea edo batzutan nekagarriten da hainbertze turista hurbiltzea? Ez, ni ustez hemengo jendia hori nahi du, ez? Japoko jendia tordadila eta azkenean inaute poiete dire eta iten dugu jendiak usteko, eski bertzena ez du zentzuri. Nira usten du, ez agitu bai. Eta urtean zehar ere bai errango zenuke turismoa eta mugitzen duen herri bet dela lantz edo ez da inbertze jende hurbiltzen? Bai, igual gero eta gehiago, zeren ja badire landetxe batzu badire eta orduan tortzen dira kanpoko jendia, bai. Azkenean hiriko jendia ni ustez eskertzen du, ez? Hemengo lasaitasun eta hola. Eta zuk etorkizunean bederen zure buru hemen ikusten duzu? Ni uste bai ez, bai, ni hemendik ez atrako, bai. Ederki Jon, mila esker, plazera handi bat izan da zurekin solasian aitzea eta etorriko gara berriz ere zure ikuio kustera bertze batean bisitan. Bale, esker mil, Bertze bat arte. Bai. Maite Oizekin elkartu gara hementxe Elizako batean eta gaur izango da gure gidari. Kaixo Maite, zer moduz? Egunon, oso ongi. Gaur kontan herriko xoko batzuk erakutsiko dizkiguzu, ezta? Bai, ze txokoak ikusten duzuen herri hontan. Ederki, eta zerbait aipatu nahi diguzu elkartu garen xoko hontaz? Hau herriko Eliza daukegu. Duela urte batzuk, hau apaindu zen eta lehen bakarri sarrera alde hortatik zeuken eta gero jain zuten herrira beste irten bide bat izateko eta pixkot zabaltzeko atrioa eta lorategi hau eta inzuten sarrera hau eta orain askoz gehiago aurrek ere batzutan hemen egoten dira, itzaletan eta leku polita da lorez apainduta eta beti
herriko mutiko batek belarra mozten du, eta bueno, denon artean beste txoko kutxun bat dago baitere. Orduan, agian Eliza barruan ez, baina kanpoan ordu asko pasatzen dituzu, ez da? Bai, hemen kanpoan barruan baino gehiago, bai. Eta zein izanen da erakutsiko diguzun lehenengo lekua? Bueno, agian igual, hemendi lehenbiziko lekua igual herriko plaza, leku berezia da eta herriko plaza. Ederki, bagoazen herriko plazara. Venga, bagoaz. Bueno, Maite, konta iguzu nora ekarri gaituzu orain? Bueno, hemen lehen esan dizudan bezala, hau herriko plaza daukegu. Bueno, guretzat oso leku berezia da, bai aurrentzat, beraiek hemen jolasten dute, bai pilotan, orai pilotan nahi diren bezala, beste batzutan futbolean, eta bueno, edozein jokutan, eta gero baita ere, inauterien dantza berezi hori, lantzeko 8koa, hemen dantzatzen da, ez? Desfilia herritik barna egiten da, baina gero azkenean hemen gelditzen da desfilia, hemen dantzatzen da lantzeko 8koa, eta orduan leku berezia guretzat. Ikusi dugu hor badagoela oroigarri bat, gogoratuz duela urte batzuk galdu zela inauten ohitura hori eta berreskuratu zela duela 54 bost urte ez dela? Bai, nik uste 2014 urtean izan duzen 50 urte hurrena Julio eta Pio Karo Barojak inauteriak berreskuratu zuten. Orduan, horren oroimenez jarri zuten harri hau, plaka honekin, pixkot horretarazteko, lehen galdu zen ohitura eder hori, beraiek lagundu zutela hori berreskuratzen. Bueno, Maite, eta konta iguzu, nola izaten da orden inautetako egun berezi hoi? Bueno, egun berezia igandean aurren inauterie dire eta astelen eta asteartean helduen inauterie, ez? Orduan, bueno, hasten da helduen inauterietan hasten dire txistulariak eta diana batekin, gero gosaria ostatuen, eta gero eguerdialdean hasten da desfilia, bai? Igandean adibidez aurrena, hasten da ziripot eta zaldikoa eta txatxuak ostatuan goitiko aldean janzten dire, eta gero hortik denaia prest dagoenean, hortik ateatzen dire personei gutziek arotzak izan ezik, ze arotzak kale nagusiko beste etxe batean janzten dire, eta orduan desfilea ateratzen da, musikakin eta herrietik barna, eta gero desfilea plazan bukatzen da. Hemen lantzeko 8koa dantzatzen da, eta hori egiten da eguerdian eta arratsean. Diferentzia zeinen arratsean iten dela mielotxin erre. Orduan eguerdian 8koa dantzatzen da, mielotxin hor dago erdien, baina ez da erretzen, eta arratseko desfile hortan mielotxin erretzen da. Igandean txikiena eta asteartean helduena, bai? Orduan desfilea iguala da, baina azkenean ezaugarri berezia da igandean aurre jazten direla, eta astelen eta asteartean helduak. Orden herri hontako aurkikiei kontatzen zaien lehenengo ipuinetako bat mielotxinera izango da, ez dala? Hombre, beraiek jaiotzen direnetik badute hori barrenean, beraien gauze eder bat bezala, eta hori mantentzen dute beraientzat oso egun berezie dire. Ilusio handiekin bizi dute, lehendiken, eta gero hori pastuta ere batzutan egoten dire, irauten dute inauteriek. Aurten ere intzuten beste panpin bat, mielotxin bezala iteko, eta aste bat, bi aste ondotik, orainik aiginen hemen bueltaka dantzatzen eta ilusio handie da. 8koa ere bai txiki-txikitatik ikasiko dute, eta momentu hori herri guzti dantzan jartzen dena arras berezi izanen da zuendako ez dela. Bai, azkenean, hemengo zerbait ere da, eta hori jaiotzez beraintzat oso handie da, eta ona etorri garenak ere, hortako azkenean guretzat ere oso egun polita dire, eta zerbait ere azkenean guria bezala bizi duguna. Eta azkenean edozein herriko bestetan, edozein lekutan 8koa egiten baldin bada, lantzekoak hor badire, ikusiko dire, 8koa soinua egitekin orduen denak dantzara, hori oso ezaugarri berezia da, hemengoa. Eta orain, etxetartia erakutsiko dakuzu ez, kale nagusia errango dugu. Bai, kale nagusia oso txoko ederra da, eta lantzeko txoko bat berezia. Beste herrietan ez dago olako
olako kale nagusi bat, nire ustez, Ea goazen eta ikusiko dugu. Venga. Lantzeko karrika nagusira higatu gara, eta edertasuna handia dago, etxea handia gainera, konta iguzu pixkat kale honetatik zer gertatzen den, nora di joan? Bueno, ez dakit nire ustez oso txoko polita da, ze kale nagusi dauken struktura edo forma berezie da, ez? Handik herrira handiken sartzen da, etxe guztiek bi aldetara bata bestean onduan dire, eta honek markatzen du bidea arata, eta arata nora joaten da, Baztanera eta Frantziara, ez? Lehen, Frantziara sartzeko bidea hau zen, ez egon beste errepiderik, orduan jendea zaldikin eta animalikin eta dena hemendik joaten ziren arata, eta kontrabanduan historiek eta hori di baino gehiago adinduek badakite, baino hemen asko mundu hori asko mugitzen zen, Frantzieko sarrera hemendik zelago. Orduan erran daiteke herri hontan ere bai egon dela jende mugimendu eta nomada hunditzibili direla kale hauetatik zehar? Bai, lehen duela urte asko, bai, mugimendu handie, ez egon beste sarrerarik, eta orduan hemendik handike Frantzia Baztanetik jeisteko hemendiken eta handik arata joateko hemengo jendea ere mendiz joaten zen Baztanera eta pile bat hemendik. Etxe handiak dire, arras gainera, baina etxe hauetan baldago bizitza. Bueno, egia esan kale nagusien badire etxe asko utxik, ez? Edo persona bat, bi bizi diren etxeak badire. Egia esan lehen jende asko zegoen, baina azkenean lehengo jendea hiltzekin eta hola, azkenean gelditu dire bizi gutxiagokin etxe hauek, eta badire batzuk biztanleek dauzketena, baina beste batzuk gutxi dire, edo asteburuko biziekin. Eta bukatzeko aipatu diguzu gaurko egun bero honekin erreka xoko bat ederen erakutsiko dakuzule, ez dala? Bai, badugu hor txoko bat, herritik oso gertu eta hor bainatzeko apropos dago itzalitzalean eta gustora. Ederki, bagoazen arata. Herriko xoko eder bat eratorri gara, eta hemen erreka eta aurra konta iguzu. Bai, bueno, hau erreka hau, Eltzarrain erreka da, eta herrian bertan dago, albo batean, baina herrian bertan, orduan hemen ez dugu piscinarik, eta, bueno, erreka ederra daukegu, orduan aurrak eta hemen bainatzen dire, leku aproposa da, aur txikientzat ere, eta orduan hemen gutxi kubritzen du, hemen goitia hor badire pozak eta handientzako beste leku berezi batzuk, orduan hemen ibiltzen dire goiti-beiti errekan bainatzen, txabolak iten eta gustora hemen itzalean leku berezia da udarako. Eta leku berezietara joateko errekatik oinez joan barra zara edo badaude bide gehiago? Ez, hemen txabolatara eta joateko, zubi hontatik, hortik sartzen dire, eta bestela poza horietara joateko, batzutan errekatik bertatik joaten dire, eta bestela ere, badire beste bideska batzu arata joateko. Eta orduan, txikienak hemen egoten dire, jaundienak hemen aspertzen dire, eta orduan pixkot erreka pixkot gorago joaten dire, eta hor egiten dituzte bere atxaldiak eta pasten dituzte, gauza erreziklatuekin txalupak eta bere gauza egiten dute eta gustora ibiltzen dire. Eta hemen adin ezberdinetako aurrak elkartu den dire jostatzeko orduen eta errekaragateko orduen, badago itura hoi? Bai, azkenean, herriko ezaugarri berezi bada hori ez, adin desberdinetako aurre jolastia, eta hemen ere ibiltzen dire, bai plazan, lehen ikusi dugun bezala pilotan, errekan, eta egie da, badire, orain momentu honetan aur pile badire, adin guzietakoa, eta txikiek beti handiekin nahi dute, ez, beraiek egiten duten egiten, eta egie da aurre pixkoko eskortuago horiek ere, asko laguntzen dietela eta gauza asko erakutsi txikiei ere, eta hola ibiltzen dire, batzuk besteengandik ikasten eta gustora. Baire, zu ere ez zara lantzekoa, Eltzaburukoa zara, baina 11 urte gaten duzu dagoeneko hemen, zure etorkizuna ere hemen ikusten duzu? Bai, hori duela 11 urte, etorri nintzen honata, beti oso ongi sentitu naiz, herri ederra da bizitzeko,
jendean arteko giroa ere polita, eta nik nire bizi hemen gustora ikusten dut, oso pozik nago hemen, eta, bueno, nik hemen ikusten dut nire etorkizuna, bai. Mila esker, Maite, plazerra handi bat izan da zurekin herria ezagutzea eta bertze batean ikusiko gara berriz ere. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Venga, agur. Agur. Seguraski zuetako haunditzentzat Lantzeko herria ezaguna zen lehenagotik ere, izan ere bertako inauteriak oso ezagunak dira. Eta bertako leyendak ere entzuten dira han eta hemen. Baina gaur kontan Lantz bertze modu batean ezagutuko dugu eta ezagutu dugu. Bertako biztanleekin eta bertako ohitura, kale eta momentuekin. Beraz, mila esker gurekin egon zaretenei eta bertze bat arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.